Gaur Irungo Mendizaleen elkartera hurbildu gara, hain zuzen ere, badakizue, hainbat ekitaldi antolatzen dituztela urtean zehar, hainbat mendirtera txango eta bidai, eta beraz, urtea hasi da, baina oraindik ere 2023a antzi gabe, urte hortako balorazio eginen dugu, Mamen Agirre elkarteko kide eta mendizalearekin, eta 2024 begira, prest duten guztia ere azalduko digu berak. Beraz, hasiko gara, Mamen, zer moduz, egunon? Oso ondo, egunon, Paula, ez? Bai, hori da. Oso ondo, pixka bat nerviostuta nago, zeren da lehenengo bideo egiten dudan, baina, aurrera. Hori da, beti aurrera, eta mendizaleen elkartea bezala, ez? Beti aurrera. Bai, beti aurrera. Aipatu dugu 2024a hasi dela dagoeneko, baina oraindik ere 2023a bertan dugu, ez dugu antzi. Hasiko gara aipatzen, ez dakitzuk parte hartu duzuen ekitaldi horietan, ze balorazio egiten duzun 2023koa elkartearen aldetik. Ni parte hartzen du diaia txango eta irtera guzietan, asko gustatzen zaidalako mendia. Eta, gauzak oso importantea, oso garrantzitsuak egin genituen 23an. Adibidez, importantena izan zen Santiagoko bidea hasi ginen antolatzen. Zeren, zegoen jendea eskatzen zutela hori. Eta arrakasta ikaragarria izan zen. 80 pertsona apuntatu ziren, eta bukatu, 80 pertsona. Gero, hortik aparte, hasi ginen, lehendabizi txangoa egunean egiten zen, larun batero. No, larun batero ez, hilean behin larun batetan. Gero, segun ze nundikan hasten ginen, orduan aste bukaera. Gero, erabiltzen genuen zubiak. Gero, aste santua. Gero, uztailean aste bat, abuztuan beste aste bat. Eta bukatu genuen abuztuan, 23an. Gero, hortik aparte, Islandian, egondu ginen baita ere, 10 egun, hor kopuru txikia joan zen, 13 pertsona, 12. Hortik aparte, egin genuen baita ere, aste santuan uste duzen Lago Sanabria, 5 egun horiek, Zamoran. Gero, aparte, egiten dugu, hilero, bi txango desberdina, ero Baztanera, edo X Estren, edo Aralarrera. Hori egiten dugu, egin genuen joan den urtean. Eta horten, 2024an, ikusita, interrumpeme de vez en cuando, ikusita Santiagoko bidea hain arrakasta polita, pentsatu genuen itxaso artean ibilalde polita bat egin. Zer nahi duzan itxaso artean? Itxaso artean edo entremares. Kantauritik Mediterraneora. Eta hori hasi gara, orain urtarrilan hasieran, eta joan den larun batean 3. txango egin genuen. Lehenengoa Irun Donibane Eloitzun, Donibane Eloitzun Baiona, eta Baiona Zuraide. Hurrengo izango da, Zuraide, Amaiur. Hor baita ere, 2 autobusa antolatu dire. 2 autobusa, arrakasta ikaragarria. Oso importantea, denak federatuak daude. Denak federatuak. Eta nahi dut baita ere esan, joan den urtean apuntatu ziren 76 bazkide berriak. Zeren, klaro, ikusten zuten, COVID ondoren, nik uste dut jendia nahi du atera. Nahi du atera, eta hain ondo atera zen, ere jarri genuen, Santiagoko bidea horrela, a la carta, esaten genuen bezala. Eta orduan, itxaso artean baitare pentsatzen dugu
ez da izango, da Pirineotan, klaro, baina ez menditikan, baizik bailaretan. Bailaretan. Ez da izango hain laua Santiagoko bidea bezala, baina nik uste dut jendea jarraituko da. Bueno, aurten baitare, itxase artean, dugu Aste Santuan joan behar gara Alto Campo, Kantabrian, bostegun. Udan Andorra, aste bat, 8 egun. Mango dugu buelta, Andorra. GR92, baitare GR92 hasi ginen 22an. Eta ja, aurten egingo dugu, ja, 4. astean. Zerna, hasi ginen Porbouten, eta bueno, noiz arte. Gaude orain Bartzelona aldea. Eta dugu astero. Eta hori egiten dugu urrian. Hortik aparte, zeren abuztuan aste bat, baina beste aste bukaretan gelditzen dire airean, ez? Orduan egiten dugu baitare bi txango normalian. Veteranos da bat, veteranos da hilean behin ostegunetan behar dugu. Eta orain veteranos egiten ari gara buelta Gipuzkoako bira, mugatikan. Badago beti jendea prestatzen dula, hasieran, lehenengotik prestatzen dute, eta gero ja ostegunean, ase kopura joaten dire, hori ja kostatzen nahi zaigu jende gehiago mugitzen. Gazteak euden kabuz ibiltzen dire, eta orduan, veteranoak ez dula izan jubilatua dena joaten, osteguna denak libre. Bueno, da oso egun polita pasatzen dugu, Baskariakin ja. Eta gero badire beste irterak, jende bera prestatzen du. Nik adibidez prestatzen du Gaztanekoa lagun batekin. Gero beste bat prestatuko du Aralarreko bira. Orain 22an. Besteak badire gero Uztailan, eta 5an badire hor Santiago eguna, eta orduan beste bat antolatuko du Pirineotako 4 egun trabesia edo horrela. Pues hori da gu daukagun dena, mendiari buruz. Gero hemen badakizu hau da gastronomika, eta bueno, gero eta COVID ondoren baita que COVID da izan du da etenaldi bat izan da, dena bizian, eta oso gaizki bile gara, dirun aldetikan, zeren martilue dugu baitare, eta orduan, jendia hasi daia etortzen, eta normalizatzen gauza. Eta gero badugu martilue, martilue dugu da etxe bat, hor Jakan onduan, eta azkenean ja ireki dugu, zeren hasi ginen oain dela 5 urte, eta problemak izugarria izan genuen, baina gaur egun izan dezakegu ireki dugula. Baina orain, joan den astean, irekitzen, eta orduan orain, animatzen dugu jendeari joatea, eta ondo pasatzea, etxe bat oso polita da. Bueno, ikusi dugu, milaka gauza egiten dituzuela, pasaden urtean egiten dituzela, eta dagoeneko prest dituzuela hainbat gauza ere 2024ko. Bueno, pesatzen dut pozik egoteko modukoa dela, eta seinale dela ere, aipatu duzu 63 bazkide berri gehiago dituzuela, eta aipatu duzu ere, pandemiaren ondorioz eta jendea gehiago animatu dela, gian mendira joatea, aire librean egotea, ez? Nik uste hori ere ekarri dula pandemiak, eta zuek hori eskitzen duzu, ez? Kanpoan, aire librean egiten aldituzuen ekitaldiak, txangoak, irteerak, eta gero, ez zaretela soilik mendira joaten, baizik eta gainera elkarrekin joaten zaretela, hori ere, beharrezkoa dute jende haunitzek ez, jendearekin elkartu, ongi pasatu, harreman berriak egin, sortu, ez? Niretzako oso importantea da, ez da bakarrik ibiltzea, mendian, ez da bakarrik, baizik, hor sortzen dire, nire lagun onenak, esan dezaket, egin dut mendian. Bertan. Eta ze garrantzitsua den, zenbait jendearentzat ere, aukera hori edukitzea, ez? Hilabetean bitan,
edo gehiagotan ere, bai. jendearekin elkartu, mendira joan, pixkat aire librean egon, Bai. kirola egin, eta hortik ere ateratzen aldiren bertze planak, aipatu duzu, bazkari bat egin, aurren ondotik, edo... Bai. Eta gauza oso importantien dugu, zen badago jendean gustatzen zaiela ibiltzea. Baina ezin dute 5-6 ordu ibili, edo ezin dute desnibelak handiak egin. Orduan, aurten esan dugu, txango guztiak, eskursio guztiak, bi aukera eman behar zaie. Luzea eta motxa. Eta horrekin jende gehiago animatu da. Aukera eman behar zaio denei. Hori ikusi dugu argi eta garbi. Zen bestela, autobusak ez dire betetzen, hori da lehenengo gauza. Eta horien dugu eta jendea animatuko da. Horrela ere, beti ere egiten dituzuen ekitaldi horiek hurbiltzen dira jende gehiagoren gana. Bai, noski. Beti bi aukera, A eta B. Horrela jende gehiago animatzeko, noski. Bai. Aipatu duzu hemen hurbilean ere ibiltzen zaretela, irteerak egiten, baino munduan zehar ere, ibili zaretela 2023an Islandian. Ze berezia. Bai, oso, eta, Madeira baita ere egon du ginen, joan den urtean, bai, ahaztu zait. Bai, Madeiran, zoragarria. Horrelako bidaia handiak egiteko. 22 pertsona joan ginen Madeirara. Islandiara ez zeatik kopurua limite bat, zegoen. Eta Katalunia baita ere 30 lagun horrela joaten gara. Bai. Horrelako aukerak ere ematea ez, kanpora ateratzea, bertze herrialdeak ezagutzea. Bai, zer, jendea ez da usartzen edo ez ditu lagunak alako gozak egiteko, eta horretarako gaude guk. Noski? Horretarako gaude guk, prestatzeko eta dena alakarta jartzeko. Hori da, bai, eta berki egiten duzue. Ibiltzea. Hori da, soilik hortaz ez, kezkatu behar dira. Bai, soilik hortaz, bai. Eta adibidez, zuek urtean zehar hainbat gauza antolatzen dituzue, eta pensatzen dut badela jendea, beti dagola, ohiko jendea zaretena ez, taldetxoak beti persona bera, baina norbait berria etortzen bada, noski, gonbidatu dago, zer egin dezake zuekin harremanetan jartzeko edo animatzeko egiten dituzuen txango horietara? Bueno, etorri elkartera. Elkartera etorri, gaude irekia astelena eta asteazkena, arratsaldeko 6-tatik 8 bitarte. Eta hor, badugu Raul, han egoten dela beti, eta gero beti dago jendea. Juntako jendea beti gaude hor, zeren iduri du, baina lana dago. Batez ere, azten orain dago epe bat apuntatzeko Kataluniara joateko. Urrian goaz, baina hotelak, bideak egin. Gero Andorrara goaz, baita ere, epea uste du bakoata da izena emateko. Eta hori dena, eta gero goaz bihar veteranos, baina baduzu egunak apuntatzeko. Eta nola dugu bakarri 2 egun, apuntatzeko hemen elkartean, baina baita ere web horrian, online egin dezakezu. Baina badago jende gustatzen zait, niri gustatzen zait etortzean. Aurrez aurre egitea ez. Noski. Aipatu duzu gainera, lan hori guztia, lana dela, noski, bidaio guzti horiek prestatzea, bide guzti horiek, ez, horrelako perfila egitea, edo hori dena, voluntario sare baten bitartez egiten duzu, ez? Claro. Hori da. Eta hori ere azpimarratu behar da. Hori junta, eta gero beti badago txango guztia baditu bere arduraduna. Arduraduna markatzen du, esaten du ze ordutan, bazkaldu behar dugun restaurante batean, edo mendian bertan, hori arduradun bakoitza enkargatzen da. Gu hemen bestela, Raul edo juntako apuntatzeko eta beste gainontzekoa. Lan administratiboagoa edo, ez? Bai, baina txango bakoitza bere arduraduna dauka. Eta hori dira voluntario, mendizaleak. Bai, gutxi daude. Bai, horrelako lanetan ez kostatzen betiko jendea ikusten dugu, betiko jendea, baina hori da toki guztietan, Toki guztietan, zu baita hemen, dio, a ber, nire gobiak naiz. Baina beharrezkoak zareten, zela hauztia etzen eginen. Bai, gero gaztea, klaro,
gazteak ja bere munduan dute, bere kotxea, bere ja antolatzen. Berdin nahi dute joan Alpetara eta txingudi hemen jaizkibilera ez direla joan, eta hori. Bai. Bai. Me van a reír. Bueno, baina hori normala da. Nire garaian baita egin duten gauzak, oie, claro. Eta... A ber, zer bueno, 2024ko aipatu duzu, zenbait txango dituzuela prest dagoeneko, eta, bueno, guk animatuko dugu jendea, zuengana hurbiltzera, ez, eman dituzun, bidai horien guztien informazioa gehiago nahi baldin badute edo, zuengana etortzea eta aipatzea, ez dakit, baten bat bereziki gogoko duzun edo gogoa duzun, baten bat irteraren bat. Bueno, pues aurten erregina da Andorra. Bai. Karo, Andorra. Andorra da... Gero oso gustora egiten ari gara Kataluniakoa baita, desberdina da, guztiz desberdina, gure geldiak oso desberdina. Bai. Desberdina, baina polita. Eta gero, a ber, ni Aste Santuan ez noa, zereka familia daukat. Itxaso artean oso interesantea datorrela, baina aurten ikuste du da udako irtera Andorra. Izaten da, udan da, abuztuan, la reina de... Aurten gelitzen gera hemen Europan, baina egin dugu gozak oso importantea. Bai, noski. Europan hemen burbil nahi dut ezan. Bai, zerti egon du gara Islandian, baina baita ere Eslovenian eta toki askotan egon du gara, beti mendira. Beti. 10 egun eta 7 txango eta gero bidaia. Zongi. Oso importantea, ni zoriontxoa naiz. Bai, ez? Ikusten da, gogoa transmititzen duzu eta pesatu du jendeari. Zoriontxoa naiz didugu mendizalean. Oindarri bitarra naiz, baina, bueno, han ez dago elkarterik eta orduan hemen daramat. Zenbat urte eramaten dituzu hemen? Hemen, ez dakit, berdin esaten dizut 35, ez dakit. Haunitz. Asko, haunitz, zuk esaten duzu bezala. Hori da, haunitz izan dira, baina, bueno, ikusten den bezala gogoz egindakoak eta... Gogoz egindakoa, bai, gustora. Bueno. Majoak ditut eta jazta. Bai, hori da, harreman handiak egin dituzu eta, haunitz disfrutatzen duzuela ikusten da. Hori da. Bueno, mamen, mila esker Raudena kontatzeagatik, animatuko dugu berriz ere jendea, zuengana hurbiltzea informazio eske, edo, egin ginen dituzuen bidai horien informazioaren eske, eta, noski, zuekin parte hartzera ere animatuko dugu jendea. Bai, abez, ja, atetzen da lan polita. Hori da, beti badela zer egin gainera, elkartean, eta, bueno, beti. Orain martilue bukatu dugu, orain jendea etortzea eta... Disfrutatu. Ederki. Mamen, zuk ere, disfrutatu haunitz eta egonen gara, zuekin berriz ere. Bale, mila esker, Paula. Bai, zuri.